Bueno, gai honetan funtzioak eta grafikoak ikasiko ditugu. Baina hasiko gea grafikoak ikasten. Eta grafikoak ikasteko hasi behar dugu puntuak marrazten. Vale? Hortarako pasako dugu hurrengo diapositiba eta hasiko gea izaten zer diren ixa eta i ardatzak. Hemen, lehenbizi, zuen kuadernoetan bezala, dago zati bat kuadrikulatua, paper kuadrikulatua. Eta hemen marraztuko ditugu ixa eta i ardatzak. Bueno, ixa ardatza deitzen zaio, horizontalean dagoen ardatzari, eta abzisa ardatza esaten zaio. Eta i ardatza vertikalean dijoan ardatzari eta ordenatu ardatza esaten zaio. Orain, puntu bat ardatzetan adieraziko dugu. Hortarako, esango dugu, puntuak adierazten direla parentesien artean, lehenbizi jartzen da ixa ardatzan zenbat balio izan behar duen, eta gero komaren bide separatuak i ardatzan ze balio izan behar duen, edo daukan. Jarriko ditugu adibide batzuek. Bat hiru jartzen badigute parentesien artean bat hiru esan nahi du ixa dela bat eta i dela hiru. Eta marrazkia horrelako zerbait ateratzen da. Konturatu hemen bat dagoela eta hemen hiru i ardatzan. Eta juntatzen den puntua da atera zaigun puntua. Beste bat. Ixa minus bat eta i hiru. Minus bat hiru puntua. Ixa minus bat hemen dago eta hiru iren hiru hor dago. Beste bat. Ixa bat eta i minus hiru. Ixa bat positiboa i minus hiru. Mendukagu ze puntua. Beste bat. Ixa minus bat i minus hiru. Ixa minus bat i minus hiru. Bueno, honekin ja badakigu adierazten puntuak kuadrante guztietan. Honi deitzen zaio lehenengo kuadrantea, honi deitzen zaio bigarren kuadrantea, honi deitzen zaio hirugarren kuadrantea, eta honi deitzen zaio laugarren kuadrantea. Eta honekin zer egingo dugu? Egingo ditugu beti bezala grafikoak datkuizekoak. Joango gea datkuizera eta adibidez esango jugu, hasiko gea markar egiten. Eta esaten du, haga klik sobre el punto lau bi. Lau da ixa, bat, bi, hiru eta lau, eta bi da i. Hori da, bai, esan digu, asmatu dugula. Bat bost, bale, bat, hiru, lau, bost. Bai, asmatu dugu. Baina orain egingo duguna, izango da, jarriko ditugu kuadrante guztiak. Ez bakarrik lehenengo eta bigarrena, orduan aterako da, guk lehen jarri ditugun ardatzak bezala. Puntu bat. Lau bi. Bale, lau bi. Bat, lau eta bi. Bi konfundituta nago, ez detelako ondo ikusten, orain dago 0 lau, 0 lau, 0 lau. Orain minus hiru hiru, minus hiru hiru. Orain minus bi, minus bost, minus bi, minus hiru, minus lau, minus bost. Hori da markatzeko. Baina jarri daiteke ere bai identifikar, hau da. Puntu hori zer da? Ixa minus bat eta i minus bat. Ez, i da bat, ez da minus, da bat, positiboa da. Nango dugu,
Asmatu dugu, beste bat, ixa zenbat da hemen, berriro negatiboa, -3. Zenbat da i, orain bai negatiboa dela, -2. Vale? Bueno, eta jartzen badugu ambos, pues biletatik aterako zaizkigun, astuta, puntu hau zein da, ixa -1 eta i 0. Eta ze puntua da hau, ixa -1 eta i 4. Eta, bueno, eta horrela egiten dira ariketak.